Abestiak argi dion moduan oroitzapen bat besterik izan ez dadin, Gernika memoriaren leku izendatzeko asmoa Madrilgo gobernuak, baina azkenan juntetxea bere izango ote da, haserre bizian bizkaitarrak, baldakizue Bizkaiak baduela bere parlamentu propioa. Gipuzkoak eta Arabak bezala datozen hauteskundeetan hain zuzen ere parlamentu horiek osatuko ditugula alkate eta udal ordezkariez gainera. Mende bat atzera eginda, gaurko egoera izango ote zuten baita ordukoek ere, etxe bizitzaren legea historikotzat jo dute, aurrerakoi, ezkerretik gertu dauden indar eta ordezkari politikoek Madrilen tartean euskaldun batzuk ere bai, aldiz jabetzarekin eta bestelako ikus moldearekin bat egiten duten eskuindarra hauek tartean euskaldun eta katalanek ez dute batere begionez ikusi, edonola ere, egunerokoan eragina izango duen legea izango da oinarrizko eskubide dugun horrena, etxe bizitzarena. El Gobierno de España ha decidido que el primer lugar de memoria que vamos a declarar conforme a la nueva ley de memoria democrática va a ser Guernica. Y es Guernica porque fue el primer lugar donde se produjo un bombardeo indiscriminado a la población civil, donde murieron cientos de inocentes a manos de los nazis, de los fascistas, de los golpistas. En recuerdo a todos ellos, desde el Gobierno de España les queremos decir que su memoria sigue hoy presente, que nuestra democracia es hoy también resultado de su memoria, de su reconocimiento, de su recuerdo a todas esas personas de Guernica y alrededores que perdieron la vida en el año 37, hace 86 años. Azenolako zalaparta baita Gernikako 86. urteurren honen harira baita ere. Espainiako gobernuari aurrekariek besteak beste Francoren erregimenak egindako txikizio eta sarraski horiengatik barkamena eskatzeko eskatu zaio Madrilgo erakunde publiko nagusienetan. Ganbera horietan baina ez du ez alderdi sozialistak euren aurrekari edo aurretik zetozen beste agintarien ardurarik hartu nahi izan. Hala eta guztiz ere, Gernika memoriaren lekutzat hartu nahi izan du Sánchezen gobernuak, baina juntetxea bera da lekuko edo toki hori izendatu dutena. Eta horrek, haserre bizian jarri ditu jeltzaleak, ez baita aztekoa, Bilbo handiaz gainera, Bizkaiko foru parlamentu horretan nagusitasuna dutela, baita gainerako foru parlamentuetan ere, Araban eta Gipuzkoan esate baterako. Edonola ere, saltsa dezentekoa Gernikako urteurrenarekin lotuta eta etxe bizitza lege historikoari lotuta. Aurrekaririk ez duen legea da oinarrizko eskubidea baitugu etxe bizitza izatea. Jabetzan izatea baino etxe bizitza izatea kalegorrian ez egotea eta hilabetea itota eta inolako eskubiderik gabe bizitzea. Askoren egoera eta egunerokoa bada, batzuk errezago iritsiko dira, beste batzuk larriago, baina ezin esan egoera erosoa denik etxe bizitzaren auzia. Baina atarikoan aipatu dizuegun bezalaxe, zalaparta dezentekoa da, orain tokian tokiko erakundeek izango dutelako eskuduntza horiek eurengan hartu eta praktikara eramatea besteak beste, udaletxeak, foru aldundiak
eta gure kasuan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari eta Nafarroari dagokion entitate autonomoa. Oraindik ere zer esana emango duen auzia izango da eta bereziki hauteskunde kanpaina erdian erori den erabakia izan da. Hauteskunde kanpainan hautagai batek eta besteak honi buruz derrigorrez zerbait esan beharko dutelako. Hiriburuak edota bestelako herriak Donostia esate baterako tensionatutako gune izango dira, ala ez. Ikusteke zer gertatuko den datorren maiatzako hauteskunden ostean osatutako erakunde publiko berrietan. Azaleratu behar dela, lau haizetara edatzea geure lana dela. Eak oroitzen digu, txuak pizturik dirauela. Eak oroitzen digu, Gernika bizirik dela. Eak oroitzen digu, itxaropenik badela, keak oroitzen digu, herria bizirik dela. Izan ziren horiek etorkizunean ere izateko. Oraina gara, iragana izango garelako. Apirilaren 26, Gernika. Apirilaren 26, Geroa. Gezurrekin bombardatu digute, garaien historiarekin metraiatu, herriaren isiltasunarekin Gernika berreraiki nahi izan dute. Egia gara, iragana garelako, eta oroimen historikoa da etorkizuna. Suntsitutakotik berreraiki garelako, errautzetatik sua piztu delako, bombekin hil zituztenen oinordeak garelako. Bagarelako, etorkizuna direlako. Oroimenak bizirik dirau, Gernikarron istorioak egiten duelako herria eta herritarrek etorkizuneko Gernika. Oroitapen batzu, ez etzik, berdute bat, ebesterik, elezinean dira itzak, izan arren, zabituak.
Zetak taldeak Martutenen Donostian espetxean eskainetako kontzertuaren berri eman digu aste honetan Berria egunkariak. Edizio digitalean gainera argazki sorta interesgarria ikusteko aukera izan dugu bidaiari buruz, kontzertuaren xehetasunei buruz eta barruan atera ezin ziren argazki horiek gainera ilustrazio bidez ikusi ahal izan ditugu. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borrokan. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa. Ipelo ze hostia aldiro azkena. Venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Estan eren txiste bat, gau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan. Txarren ari honena, esan du bat iko volumena, oraindik ez du esan azken hitza, eta atzean utzi dugu jainko paganoa. Beriain, zaindu sakana, bazile bat, barre bat eta kolpe bat bueltan. Bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Zu berrituta, indartuta, bat egin dugu hemen. Bide lagunak infernuan, zeruan baino lehen. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura, ahaztuko ez dugun ura. Errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan. Ahaztuko ez dugun ura. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote, baikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zaurian ireala, ta kantu hau biona.
Basunaren bozera maile Xoriak mugaren bestalde Bela Rivero bai esan? Bela Rivero bai esan? Bela Rivero bai esan? Bela Rivero bai esan? Uste dut gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da diruek? Bela Rivero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Eduki-sortzaileen arteko harremanak edukitzea eta gu gure artean eduki hori, igual laguntzia sortzen eta errestasunak baliabideak ematia, eta gero sortutako eduki hori izan zuria, izan helenena edo izan edo zeinena, zabaltzia eta jende gehiago gana heltzia eta hartzia ohitura hori, que bai badare gaztelerazko eduki asko, baina euskeraz be badare. Eta guria balin bada gehiago defendau jau. Ikusten alduzue lerroburu honetan egin klak dutuen dauzkazu, iritzia entzun nahi baldin baduzue luze eta zabalago, gaztek ez dutela euskarazko edukirik sortzen, konsumitzen, akaso sortzen dira, baina bakoitza bere zilborrari begira, ez ote diogu euskarazko ekoizpenari, hau bera ere, tarte gehiago eman behar, bide gehiago eman behar, horre urrats bat emateko ote daukagu? Ez neten azare horiek sortzen da, bata bestia laguntzen da, lortzen ikusgarritasun gehiago eta bar, igual jende esatu, bitu TikTokera euskeraz, YouTubera euskeraz, nire igual animatzen naiz, nik batzen ez behin indula zuzeneko bat TikToken, libetxukin, euskeraz talde, horrengo gunean, unatek iguzun bideo bat, TikTokea euskeraz, eta jarri zuen, atzukuzun zuzenekoa elemelon eta libetxuna, eta anima hona euskeraz itea bideoak, ez dakitze. Hor nik uste igual, erreferente gehiago edo dengo zehala, mentzat jende gehiago konturako zen, existitzeala eduki hau, eta euskerak bai balio dula gauza egiteko, eta igual bai anima hau kozala. Esan eta egin, baratik kalera zuekin. Zein da bizitza honetan hartu duzuen erabakirik txarrena? Gizonekin sexua ikutzea, bai, hori izan da. Naiz eta ez euki garaiona ez f***tu gizona. Ez pentsa, ikusgarritasun lesbikoaren nazioarteko eguna sare sozialetan mundu zabalan hizketagai izan da, eta baita geurean ere euskaraz eta baratik kalera bezalako saio arrakastatxoaren eskutik gogora ezazue Mondragon Unibertsitateko ikasle hauek irakasleari proiektu aurkeztu ziotenean arrakastarik izango etzuen proiektua izango zela jaso zutela erantzun gisa. Zango dut benetan, ez biara naiz, baina nire biztotzoan sexua auki dut gizonezko egin, eta que bajón. Por eso tienes público, porque eres lesbiana, arabarra, eta orduan tienes que vender. Ikusgarritasun hori eta posizio politikoa bera, aste honetan ere horri buruz hainbat hausnarketa irakurtzeko aukera izan dugulako. Ikusgarritasuna era ezberdinetan plazaratu daiteke, baita ikusentzunezkoon mundu zabal honetan ere. Kasu honetan, filminera jo dugu eta bertan emakumeen arteko harremanak protagonista edota modu jasangarri, ohiko eta politikoki zuzen baten bidez jorratutakoak bildu dizkizuegu, segidan.
hiru errege maila aipatu gabe, ez gara joango aste honetan, ez, hamarkada batzuk desagertuta, dekapitatuta igaro baititu gure Xabierrek, eta baten batek esperoko zuken Nafarroan desagertu, eta Tolosako Mendizalen museoan izango dela ikusgai, ez ote ziren izango gipuzkoarrak azken batean dekapitazio eta buru honen lapurrak. Tira, gauza da, itzuli dela, eta laster ikusgai izango dela, ez ahaztu, hiru errege mailaren gailurraren garrantzia. Zuberoa, Nafarroa, Okzitania, Aragoi duela mende batzuk garrantzi historiko handikoa, eta bertan, erabaki garrantzitsu askoren lekuko. Paraje ikusgarria dira zalantzari gabe, inguru horietan dituzunak hiru errege mailatik dagoen ikusmira paregabea delako, askok ezagutuko duzuena, orain izan zaretelako, gazte garaietan edota mendizaletasuna beste era batera ere jarretzeko modu ere badagoelako, kasu honetan sare sozialen bidezkoa. YouTubera jo dugu eta honekin topo egin eta honekin esango dizugu gaur adio. Hiru errege mailara igotzeko aukerarik ez baduzu ere, gaur kolpez kolperekin batera gailurrean gora joateko aukera izango duzuelako. Eta gure aldetik besterik ez, ostirala izanik, zer esan, asteburuan kolpez kolpe berezia duzuela, Naroa Iturri gidatuta, eta kolpez kolpe are bereziagoa asteburu honetan Belarribero bai esan, seriea estreinatzeko plazerra izan dugulako aste honetan, beraz larunbat eta igande gauean, gaueko 10:00 hemen nahi zaituztegu, Belarribero bai esan seriaren lehen kapitulori ikusteko eta egileekin, protagonistekin elkarrizketan aritzeko besteak beste. Gu astelehenan itzuliko gara, badakizu hemen Antenatikat kolpez kolpe albistegi azidoan eta profesionalean. Demokrazia, autonomismoaren titia, erosoa bai baina, agote da guztia, liberalismo berri bat senti dezaketatzea, ta dena irentziz doa, dena pozoinduz doa.